Festa pixka di Marko de bukatzeko, ezta? Hola. Guateke bat. Hemen gazte asko dago. Krisisa aipatzen da, behin da berriz. Eta guruk txiste bat dinei zon gaur. Krisi nuklearra zibilkin burun gora eta bera. Eta esaten da, krisi nuklearretatik bizigateatzen dien bakarrak, labezo morro diela. Eta Beatlesez disfrazatu behar gendula. Ikusi ez grazi induna, la, guru? Ola, epa. Eta gure lehen omenaldie, bertsolaritza uzteko pauso emandon jendentzako. Pauso zaile, da hoi. Ez da erresa, plazak noiz utzi, jakitea. Batzuri etzai inoiz gara iristen. Jose Agirreria adibidez, haupa Jose. Bueno, la melankoliko jarri gabe. Plaza guzteko erabakie hartzen duenen askotan galdetzen du jendeek. Ta guain? Ta guain ze ingo iu? Ba, ze ingo iu, ye, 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 ze ingo iu, ye, ye, ye. Zengo iu, ye, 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 ye. Lagile gehiena, iruroita zazpira, eta bertsolariak, noiz jubilatzen dira, plazak utzita, aspertuta dabiltza. Salbo espena da Xabier Amuritza. Zengo iu, ye, ye, ye. Zengo iu, ye, ye, ye. Plaza ustea damutuko zaie. Egainak luzaro jarraitu beharko du jotake. Piano berria amortizatu arte, pentsi horrekin zopata bi platano. Baietz bueltatu Imanola Azkano. Zengo iu, ye, ye, ye. Zengo iu, ye, ye, ye. Plaza ustea damutuko zaie. Ez da erresa plazak bere garaien uztea, oso zaila da pauso hori ematea. Baina bada gauza bat zailagoa, adine hon hartzea. Eta hemen, badare Peter Pan batzuk. Uste duenak, beti gazte izango diela. Eurru? Alaek. Eta adinarena, krisi existentziala, hemen hor onartzen du, zartzen ari gerala. Irazu ohar zaitez, adibide modura, etzarela behin pintada, egin zuen gazte ura. Bada jende klase bat, garbi esatera guazen, ez duena zartu nahi, ta ez dena inoiz zartzen. Adibidez Jon Maiak izosten du. Ia eun urterekin, baino gazte hilko da. Ohartzerako denok lurrazpin, denok lurrazpin, denok lurrazpin. Ohartzerako denok lurrazpin, denok lurrazpin, denok lurrazpin. Maialenek betiko aldu gazten
txartela, txartela. Euskadi gazteako aurkezleek bezela. Ta silbe irazen aitona bat, gaztetxeetan barrena, ilobei batallitak kontatzen zizkiena. Oartzerako denok lurrazpi, denok lurrazpi, denok lurrazpi. Oartzerako denok lurrazpi, denok lurrazpi, denok lurrazpi. Metafora zan, eh? Metafora. Ez da krisi bakarra adinena, badaude gaurrengo bertsolaritza kontemporane hontan krisi asko. Nik esango banizue aizaki mutil mainontzi, edo abanera, edo pegaraien txoriak eta txoriburuak. Ez aldau beste doinuik. Ez altzarete azkan-azkaina beti doinu iguala gaitzez. Egurru? Doinu aldetik ere pobre gaude, ene hau da hau miseria. Txapelketan faltan botatzen ditut Mikel Mendizabal eta Telleria. Hemen doinutegi bat antolatzen, jarduntzen finenetan finen. Mila esker Juanito Dorron Soro, baino alper alperrik aritu zinen. Horra hori, hola da, lodia, ainorletu gabia. Obra hori, hola da, lodia, ainorletu gabia. Amaika bertutek eta bertso jazak, gutak gutarrak eta puñetak. Hemen bide berri bazabalduzun, Xabier Perez euskitzeren kasetak. Igorre lortzazuk jarraitu zazu, doinu berrien konpasean. Gero oso ondo geratzen dira, bersozal elkarteko datu basean. Horra hori, hola da, rodia, tainoletu gabia. Horra hori, hola da, lodia, tainoletu gabia. Hau de txalo jotzea, eh? Bueno, azkena, bi orduia krisi gora eta bera, ean azkan azkain dango zeate, etzen duen erdi ere sinistuko, eta kontxe jugat. Astelenen lanea juten zeatenen, edo etxen, edo paseatzea ataten zeatenen txakurre, krisi diburu txapa ematen aste mazaizkitzue, gure gomendioa da, zue erantzun, ze krisi? Sarritan bat ezpada ere, aurrez negarrez hasi. Krisian gaude baina, ze krisi. Paga estrak endu dizute baina, realak irabazi. Agirre etxeren gola, ze krisi. Ze krisi, ze krisi, ze krisi. Agirre txeren gola, ze krisi. Atxeteak aurrera tarrai, estandata luizi. Portarako badute, ze krisi. Ta euskal herritar bakoitzeko, ia bosteun polizi. Lana soberan dago, ze krisi. Ze krisi, ze krisi, ze krisi, ze krisi. Egurra de balde, ze krisi. Ezo egunerako ere, sarrera bixi-bixi.
18 eurazo, ze krisi. Tafaria, umil, umil, bosku biertota guzi. Berazate ginean, ze krisi. Dano! Ze krisi, ze krisi, ze krisi, ze krisi. Emezortzi eurazo, ze krisi. Se crisi, se crisi, se crisi, se crisi. Tafarikin berrogeita bost, se crisi, se crisi, se crisi, se crisi, se crisi, se crisi. Crisian gaude baina, se crisi.